Herri honetako lehen indar politikoa izateak suposatzen duen arduratik, hiru konstatazio eta esperantzarako mezu bat igorri nahi dugu gaur. Lehenengo konstatazioa da, autoritarismoak gure inguruan gorakada nabarmena izaten ari direla. Le Penek ordezkatuta estatu frantsesean eta PP eta Voxek ordezkatuta estatu espainalean. Bigarren konstatazioa da, indarra gailentzen ari zaiola diplomaziari eta elkarrizketari, eta segurazki horren adibide argiena da Trumpen handikeri hori eta munduan gailentzen ari den oihanaren lege hori. Horregatik gaur oso presente dugu Palestina eta Palestinako herritarrak. Eta hirugarren konstatazioa da, herri honetan arazo larriak izaten jarraitzen dugula eta herritarrek oso era argian adierazten dizkigute. Etxebizitzaren prezioa, bizitzaren garestitzea, normalizatzen ari den prekarietatea, euskararen kontrako oldarraldia eta zerbitzu publikoen gainbera, ez? Betiko eginda nekez soluzionatuko dituztenak. Eta esan behar dugu baita ere, lehen mailako arazo politiko bat dugula indarkeria matxistarekin, eta dagoeneko ja ez dela nahikoa dela esatea. Hiru konstatazio horien aurrean eta 2026ak aurrez aurre jarriko dizkigun erronka horien aurrean, Euskal Herria Bilduk esperantzarako mezu bat igorri nahi du, izan ere 2026an aukera paregabea izango dugu gure estatus politikoak berritzeko. Eta 2025ak zerbait erakutsi baldin badigu da burujabetza dela herritarren ongizatea bermatzeko eta gauzatzeko instrumenturik indartsuena eraginkorrena. Horregatik 2026ari begira Euskal Herria Bildu konprometitzen da, beti bezala lan asko eta zarata gutxi egiten, jarraituko dugu herritarrek dituzten arazoei erantzunak bilatzeko ahaleginean, eta herritarren bizi baldintzak hobetzeko akordioen sustapen ahaleginean, eta mehatxuen aurrean edo mehatxuen gainetik guk jarraituko dugu politika egiten, guk beti egiten dugun moduan. Zero korrupzio kasuekin, ate birakaririk gabe, entxufismori gabe, eta herri honetako herritarrekiko erabateko konpromisoarekin. 2026a izan dadila esperantza, alternatiba, irrifarra, segurtasuna eta zintzotasunarako urtea. Urte berri on eta gora Euskal Herria askatuta.